kontsumo itxurak, alde batetik etxian, bai zeukagun pizkatxo bat, sensibilidade hori esateko moduan. Noiz erabili behar dugun gure elektrogailuak, noiz dan merkeagoa, kostu aldetik nago hitz egiten, ez? Ni beste zein pertsona moduen, beste kontsumitzaile bat gehiago banaz, ez dakit, erabilitzen duten nire garraio publikoa, etxien, argixa, kalefazinua. Argiak itzaldi, gutxi kontsumio, bada bintzat, eta mentalidade hori eduki izan du. Izan da gai bat arduratu inostana, zenbat kontsumitzen dugun, etxeetan, kotxekin bai. Azkenien dauko gotza, pizten du kalefazinua eta jazta dauko berua. Gure dau fan ez dakin hori hartzen du autobusa eta jazta. Eta ez dugu pentseetan. Urtiak, hasi ginela honi buruz entzuten, emergentzia klimatiko hori buruz, eta ez diala halako albisteak egoten egunero, telebistan edo irratixan ondiako litzak ez, mundua dakon arazorik larriena, igual ez, bada. Dana egin dugu, hain automatikoki, bai etxean, bai kotxe hartzerakoan, bai hegaldi bat hartzerakoan edo zer gauza orduan, nik uste dut bai daukagula, sensibilidade falta hori, eta horretan, ez dakitzez. Nik uste dut, bueltatxo bat eman beharko diogula, gure eguneroko bizitzan, ez? Azkenien gu pertsona individuo bezala, gure egin beharra azkenien dela kontsumoa jaiztia, lehenengo pausua hori dela, eta gero ja etorriko die beste gauza guztia, baina batez be kontsumoa jaitsi eta gero ja energia berriztagarriak eta beste hainbat gauza, baina lehenengo kontsumoa jaitsi. Dute alde batetik despilfarra egiten dugula energia, askotan, konturatu barik, da mentalidade gauza bat. Eta beste alde batetik, hor kanpoan dagoen energia ez dugu aprobetxatzen. Eguzkia hor dau, haizia hor dau. Bai da gauza bat integratu behar dugula gure eguneroko bizitzan, ez? Importantea dela, inor ez dela etorri behar hori ez dakit, ez? Egitera gure gaitik eta parte izan behar berala, ez?